Bueno, bikote, antzerkia topiken, antzerki emanaldi bat izango duzu eta gaurkoan frantsesez. Zer izango da bertan, ikusi ahal izango duguna edo? Gaur ikusiko dugu Petit Prince antzerkia. El Principito. Bai. El Principito dena. Eta frantses ezin dugu. Eta historia bat. Bai. Nolatan frantsesez, hautazko ez dela frantsesa daukezulako eta hori aurrera bultzatzeko edo? Bai, beti da, lehenengo DBH-tik gaude frantseseko talde baten, eta aurten irakasle berria daukau eta bere ideia izan da, pixkat. Beste modu baten frantsesa lantzeko, uste dugu interesgarriagoa dela, gainera. Eta oso ondo pose dugu. Eta gero behak ikusi zuen, guri antzerkia eta asko gustatzen zaigula, eta ere bakizun oso ondo zuela egitea. Eta denbora asko eman aldizu antzerki lan hau prestatzeak? Bueno, nahiko, gero dekorazioa zara egiteko bai. Bai, eta gero gure lantzeko zesaten genuen, eta hola, gaude, noiztik, abendutik edola. Bai, urtarria, abendua edola. Eta frantseseko klase ordutan, eta gero hona etorri geha hainbat zalditan, hauxe, preparatzen. Ez eta zuek frantsesa ondo jakin, hala ere ez da zuen lehen hizkuntza eta gehiago kostatzen da ez da frantsesez antzerki bat egitea. Bai, bastante gehiago kostatzea. Bai, zaila da. Eta gero ikastea eta hola baita, zaila gaita, baina bueno. Eta antzerkiaz gain edo papera ikasteaz gain, estenatokiak ere bere lana ere izango du, ezta? Bai, inbar genuen, bastante gozen bar genitun, eta baina, bitarte ondo pasa dugu. Esku zin dugu, hain dugu planeta olako bat, eta hegazkin bat, eta igual txorradita batzuk, baina... Txori batzuk... Baina ondo gehatu, Antzerki hasteko 5 minutu eskaskalditzen dira, urduritasunik edo nabaritzen alez dugu gorputzean. Bai, gainez ez dugu oso ondo frantsesa dominatzen, eta orduan da pixkat... Baina, espero dugu, ez dakit ondo ateatzea. Ikustea edo, badator zuen ikastetxeko beste ikaslerik edo? Bai, datozte frantseseko ikaslek, gure eskolakok. Gure eskolakok, eta gero gurasok, eta amonak, eta familia. Ilusio egiteko.